hau montaje polizial eta judizial bat izan zen, helburu garbi bat zeukana. Gu zirkulaziotik endu nahi gintuzten, arrazoi simple bategatik, ez zutelako nahi, borroka armatua desagertzea Euskal Herrian ekuazio politikotik. Bueno, orain batzuk eskandalizatzen dira esaten dudanean hau, baina, orain dela gutxi entzun den Borrell esanez, Israel jamás finanziatu zula bere garaian OLP ahultzeko, ez? Orduan, hori izan zen operazioa, eta zorionez gaizki atera zitzaien operazio hori. Zen eta, momentu honetan beste Euskal Herri batean bizi gara, askoz ere lasaiagoa, askoz ere hobeagoa, eta guk aprobetxatu nahi genuen halako ibilbide luze bat bi galdera egiteko Espainiar Estatuari, ez? Lehenengoa da, Per Aragonesek esandakoa. Dena erabili dezute independentismoaren kontra Euskal Herrian, abertzaletasunaren kontra, eta hemen gaude, gerta indartsuago, ez alda garaia pentsatzeko beste gauza bat egin behar dela. Adibidez Euskal Herria respetatu, gure nazio izaera respetatu, eta gure galetzeskubidea respetatu, askoz ere demokratikoagoa da. Eta bigarren erreflexioa nahiko nuke elkarbizitzaren inguruan, ez? Guk urriaren 18an onartu genuen gure partea eta gure ardura herri honetan egon den sofrikarioan, esan genuen sofrikario etzela inoiz gertatu behar, eta gonbidapen bat egiten diogu Estatuari, eta Estatua sustengatu duten indar politiko eta mediatiko eta polizial guztiei esateko noiz onartuko dezutezu egindako guztia, baina ez penalki jazarpen bat planteatzeko, baizik eta elkarbizitzari ekarpen bat egiteko, mundu guztiak onartu dezala egin duena, besterik ez dugu eskatzen.